Basen behitzaleok, ze modu zaudete? Aizue, eklipsea ikusi duzue? Gustatu bazaizue, gaurko ipuina, ezin zen beste bat izan. Gaurko ipuina, eguzki eklipsea. Tutun! Orain dela urte pilo bat, lurra ere ezen existitzen. Aizue, badakizue, estanda bat egon zela. Big Bang deitu zen. Eta Big Bang horrekin sortu zen esnebidea. Aizue, eta zer den esnebidea jakin nahi izango dozue, ezta? Galaxiak dira, planetak dira, izarrak dira, eta nola ez, eguzkia eta ilargia. Lurra baita ere. Eta esnebideak lurra sortu zuenean, beste planetakin, zuek badakizue zeintzuk dira beste planetak? Saturno, Neptuno, Urano... Bueno, 7 daude, ia asmatzen dituzuen, lurra sortu zuen, eta lurrari lurra izena jarri zion, ze, inguruan lur ugari zegoelako, lurra eta ura. Aizue, eta lurra sortu zuenean, lehen esan dudan moduan, eguzkia eta ilargia. Eta eguzkia eta ilargia, anai arrebak bezala ziren, eta elkarrekin jolasten ziren, eta elkarrekin egiten zuten lo, eta elkarrekin jan, eta elkarrekin primeran pasatzen zuten. Esnebideak orduan esan zien, oso ondo pasatzen dozue elkarrekin, baina hemendik aurrera lurra zainduko duzue. Zuk eguzkia egunean zehar argiztatuko duzu. Eta zu nire ilargi maitea gauean zehar. Nola? Esan zuten biek. Nola? Banandu behar garela, ezin dugula elkarrekin zaindu. Ez. Asko sentitzen dut, baina lurrak behar du. Egunero eta gauero argiztatuta egotea. Eta horrezagaitik eguzkiak egingo du egunean zehar eta ilargiak gauean zehar. Aizue, eta bai eguzkia eta baita ilargiak ere, era bat tristetu ziren. Oi, ama. Aizue, ezekiten banandurik egon. Beti elkarrekin egonda, batean, etzekiten banandurik egon eta triste xamarri pintzen ziren. Triste jarri, hain triste. Lurra otzitu egin zala. Otzistu baino izoztu. Eta badakizue zergaitik. Eguzkia hain triste egonda. Utzi zion argindarra eta beroa emateari. Horregatik bebai, ilargiak ez zuen bere argia emoten. Esnebideak hori ikusita, lurra izoztuten ari da, zeo zer egin behar dut. Ondo da, esan zuen esnebideak. Ilargia, eguzkia, hemendik aurrera, urtean behin elkartuko zarete. Bai? Urtean behin bakarrik. Eta tartetxu baten elkarrekin egongo zarete. Baina, beste urte guztian zehar, eguzkiak egunez argiztatuko du eta ilargiak gauez. Ulertu duzue, bestela, zulo beltzera joango zarete, Ulertu duzue? Bai, postu egin ziren. Aizue,
eguzkiak, bere egunak igarotzen zituen, beroa ematen, argia emoten. Oso ondo, asko gustatzen zitzaion, baina batzutan bere inguruan bizi ziren hodeiak zeuden. Eguzkiak, hodeiak haserretzen zirenean, izutu egiten zen, ai ama, badakizue zergaitik. Bapatean hodeiak etortzen ziren. Gaur ni izango naiz poteretsuena! Eta beste hodei bat, ez, ni izango naiz poteretsuena! Ez, ni izango naiz! Ni! Eta ekaitza sortzen zen, eguzkia orduan, hantxe gelditzen zen, ikusten, hodeiak zelan egiten zuten, ekaitza, trumoia, euria, elkarrekin burrukatzen. Beste egun batzutan ez, beste egun batzuetan, lasai ibiltzen ziren. Horrezegaitik, eguzkiak bere egunak igarotzen zituen, pozarren batzuetan, besteetan baino alaiago. Ilargiarentzat ere etzen oso erraza. Aizue, beraren lanarekin, itsasoko mareak gora eta bera egiten zuen, gora eta bera, gora eta bera. Eta ilargiaren laguntzarekin itsasontziek ondo egiten zuten, baina ez bakarrik hori. Animaliek basoetan ikusi ahal zuten ilargiaren laguntzarekin. Eta hirietan polita asko disfrutatzen zuten ilargiari begira. Pozik zegoen bai ilargia, baina nahiko bakarrik sentitzen zen. Badakizue zergaitik, izan ere bere inguruan, izar pilloa zegoen. Baina zuek badakizue izarrak oso urrun daudela. Eta berak nahi zuen berba egin, eta jolastu, eta irrifarre, baina oso urrun zeuden. Aizue, egunak aurrera joaten ziren, egunak aurrera, eta gero eta gertuago zeuden eguzkia eta ilargia. Eta aizue, esnebideak esan bezala, urtean behin, eguzkia eta ilargia elkartu egiten ziren. Aizue batzuetan oso osorik eta beste batzuetan bakarrik pizka bat, baina aizue elkarrekin pozarren igarotzen zituzten uneak. Eta eguzkiak ilargiari kontatzen zion, hodeiak zelan haserretzen ziren eta ekaitza eta trumoiak egiten zituzten. Eta ilargiak eguzkiari kontatzen zion nola izarrak bere inguruan zeuden, baina oso urrun, eta itsasoak zelan egiten zuen gora eta bera. Eta aizue, biok elkartzen zirenean, musutxu bat emoten zioten elkarri, besarkada bat emoten zioten elkarri, eta aizue, beraien inguruan, ikusi dugun eraztuna agertzen zan. Dizdiratsua, eta harrigarria. Eta horrezegaitik urtean behin ikusi dezakegu aurreko egunean ikusitako eklipse ederra. Urtean behin eguzkia eta ilargia elkartzen direlako. Gustatu zaizue ipuina? Aizue, eta eklipsea niri erabat gustatu zitzaidan, pillo bat. Bueno, hemen geldituko naiz, esan didatelako, datorren urtean beste bat dagoelako. Eta ni, aulkia egonda, eta nire betaurrekoak eukinda, pozarren nago, datorren urteko, eklipsea ikusteko, ai. Aizue, baina itzeroten dugun bitartean, ipuin gehiago kontatuko ditugu, ezta? Klaro, non eta hemen eta Oizmendi telebistan, non izango da ba?
Oizmendi telebistan, larun batero, 12:00 ipuin berria. Eta gero, nahi duzuenean, web horrian. Bai, bazen behin saioan, eta betikoa. Zuen ipuina entzun nahi duzue? Bidali niri eta nik kontatuko dizuet. Eta beste gauza bate, kaletik ikusten banauzue, esan! Nik agurtuko zaituztet eta gero pospozik noa niretzera. Bueno, eguzki altu dau, baina ni, ia eklipse agertzen den berriro ere. Hala, agur bazen behin zaleok, hurrengon arte! Bizkaiko Foru Aldundiak babestutako hedabidea.